Nafarroako kontuen ganbera, diru publikoa ikuskatzen duen erakundea da. Kontuen ganbera, historia luzeko erakundea dugu. Carlos Bigarrena Nafar erregeak sortu zuen 1365ean. 19. mendean, Nafarroa erreinu izarea galtzean, kontuen ganbera ere desagertu egin zen. 1980ean berriro martxan jarri zen, Nafarroako parlamentuko organo gisa. Bi zeregin agindu zitzaizkion, Nafarroako kontu publikoak ikuskatzea eta parlamentuari aholku ematea ekonomia eta finantza gaietan. Kontuen ganberak txosten publikoen bidez egiten du lan hori. Bertan gobernuaren, udalen eta gainerako erakunde publikoen kudeaketa aztertzen da. Osasuna, hezkuntza, herri lanak, ingurunea, hirigintza, gizarte zerbitzuak, arlo horien guztien kudeaketak biztanleriaren egunerokoa baldintzatu egiten du. Funtsezkoa da, beraz, arlo horien kudeaketa aztertzea. Kontrol lan hori, beti ere, independentziaz eta profesionaltasunez egin behar da. Bi ezaugarri horiek ematen baitiote sinesgarritasuna kontuen ganberari. Erakunde honen helburu nagusia da diru publikoaren kudeaketari argi ematea, gardentasuna eskaintzea. Izan ere, biztanleek ordaintzen dituzten zergekin finantzatzen da sektore publikoa, eta beraz, guztiok dugu diru publikoa nola erabiltzen den jakiteko eskubidea. Kontuen ganberaren txostenetan kudeaketaren ahuldade, huts eta arazoak nabarmentzen dira. Baina ez gara horretara mugatzen. Txosten guztietan, arazo horiek gainditzeko gomendioak ere eskaintzen dira. Diru publikoaren erabilera gero eta egokiagoa izan dadin. Gomendio horiek islatzen dute, beste ezerk baino argiago, diru publikoaren kontrolaren alde ona. Iruñeko Antsoleaga karrikan ari diren profesionalen zeregin garrantzitsua da. Horren jakitun dira guztiak noski. Badakite diru publikoaren kontrola funtsezkoa dela gizarte demokratiko guztietan. Kontuen ganberako teknikariek ez dute erakundearen historia luzea antzi nahi, baina geroari begira bizi dira. Diru publikoaren ikuskaritza ahalik eta hobekien egitea dute helburu nagusi. Nafarroako erakunde publikoen kudeaketan gardentasuna bermatzen segitzeko, eta guztiok zergen bidez ordaintzen dugun dirua modurik egokienean erabil dadin.